Iepa, txaldeon! Bueno, arazoa dauke eta azken aldin arazo honen ondorioz rara xamarra sentitzen nahi nintzen da zuekin konpartitu nahi nun. Jakin nahi zuen arten norbait baute da honeo arazo berdinak ena, oain esplio dizuet ze arazo da. Gauze da, ume bat aman tripen barrun da honen, ume horrek erloju biologiko bat izateula, ez? Normalen izatea, ama ez nahi da honeneo normalen eunez, ama lanan bat iten nahi da honeneo, umea lo egotea, normalen, eunez lo. Ta gauen, ama lo eta juteanen, ama relajatzeanen, da ia peligurrik ez da honen, umea esnatu itea, seguro sentitza eta esnatu itea. Orduan, umea jaiotzeanen, erloju biologiko horrekin jaiotzea. Ordutegi biologiko horrekin alegia, ez? Eunez lo, gauen esna. Orduan, gizakik, hain tonto geha, gu horario horta adaptatu garren, umea adaptatzen saiatzea, gure ordutegi estandar batea, biologikoa ez gaina estandarra. Orduan, pixkanaka, umei ordutegi batzuk jartzen jutegea, eta pixkanaka urten poderioz, lortze dugu umek eunez esna eta gauen lo egotea. Zein da arazoa? Nien itzela adaptatu. Ni eunez lo itet eta gauez esna egoten ez. Hoi da ne arazoa. Ze pasatzea, arazoi urten poderioz, zortzi bat urten eusken arte arazo larri izan zen, eskola garaien esate bateako eskola junda lo hartzen hon, gauen nenulako lekin. Eta orduan, zortzi urten euskenen, buraso ja preocupatu intzien da pediatrana eman nioen. Pediatrak hau eta bestea, teknika batzu jarri zizkian, zuen ezertako bali izan, eta eskenen zortzi urtegin jarri zizkian somnifero batzuk, errezeta intzien. Mai forte xamarra irituztzaion, somnifero gematea zortzi urteko ume bati, eta beste teknika batzuk libretik probatuko itxo aurrena, ez paue funtzionatzen, gero emango izkio somniferok. Eta hola, udara hortan, oporreta Naparroa junginen. Ja, bagizuen undinoan, ez? Bai, zuetakon seguro egon dala Naparron Brujon konsultan, Brujon eman ninen. Eta konsulta sartuta, itxura raroko atxon kaskajo gure nahi behi da. Eta ze problema dakezu bazuk? Ez dela lo egiten gauetan, egunez bai, ni lo itet, eske lo itet, gau ez ditzen hori da problema. Eta, bueno, brujoarek, santzian, zer da ez bildurre, gauetan, zer da ez ameska iztok, ez, gaue gustatu itezait, eta pena emateit, gauen lo hartzek. Bueno, igual, gau txorio parranda zalegie izango nahi zuztakit. Txigitati daket problema hori bintzat. Eta, anas izan, kandelak eta piztu, pipa moduko, ez da erretzena izan, auskalo ze droga zan ure, kea guztien nahi botatzen ziren, zortzi urte, imaginatu nian etzen da. Eta nahi kea botaz, brujo gure. Anas izan, rituala batzuk, dantza ritual batzuk egiten, espiritu gaizto usatuz, eta etzun balio izan. Arrizkioz, okerra gota den egin izan duelo, zati, amets gaiztok orduan hasi zitzaizkian, brujo gure buru etorrita. Eta, handiren areretzun funtzionatu, eta iparraldea alde genuen. Iparraldea, frantzialdea sartu ginen. Eta, han homeopata baten gana jo ginen, errezeta intzian, da, tubo zea batzuk, errezeta duzizkian, da, eosien itun. Goxok, oizien medikamentu goxok, alago goxoik ez dut janik nebizi guztin. Amaik pentsa, esan txenion, hauti, ero intzeit, eta amak beste amatezian. Eta, efikazi gau nina, medikamentua erezun, metzako. Nian hasten nintzen gauetan, oia jundakon bolita
tapa transparente harta atea, berriz detu bueltatu, atea bueltatu, ordu erdiako sekolo. Ze pasa zan, 2 hilabeten barrun efikazia galdu intzula. Nazkatu nintzen nubait eta, aizue. Eta, hasi ziren printxatzen, uno honek igual, zea, problema psikologikon bat izango, han eman ninen psikologon gana. Antza, emakume hortzaundi bat elan. Zer duzu, kariño? Galdera bat, ez da dit, baina psikologo guztiek igualak aldie. Ez da dit, baina uezion mas kolokada, ez da dit, arez de droga errezun. Baina uezion koloka. Ta, angaluzion, zer duzu, kariño? Gauetan bildurre. Amets gaiztok. Bai, zukin, amets gaiztok, atxo zarra. Bueno, are getzun bali izan da, gauzea, urte gaurra junala, nik ja enula alako problema bezala ikusten. Ne guraso igual bai, baina nik ez esaminen garaia iatu zen, eta nik bentaja bezala ikusten nun zen aizu esatea. Zetik garai hortan, esaminek izate ziren, joza, 14 urtekin, esaminek ze izate ziren. Eskola jun, esaminein da etxea belta, klasik etzen egoten. Orduan izan genuen, nire arazoa aprobetxatu, gauetan enun loikiten, gauetan estudiatu, esaminetia jun, bueltatu, eta lo. Lo atxalde arte, atxalden kale aldea buelta bat, pinpan, afaldu, eta berriz estudiatzea. Eta hoi izan zen nahi bizie, lanen hasi arte. Lanen hasitakon ja arazok sortu ziren berrize. Baina, ne galdera, ez alditeu, ez aldeu gure erloju biologikoa aztuta uzten, hor, ez? Zertako adaptatu behar dugu ordutegi estandar batea. Zertako ez adaptatu ordutegi estandarroi gure erloju biologikoa. Ez da, nik betian igaitu izan duet, gaue oso politie da. Izarrak oso politie, iargie oso politie da, izarru oso pasatzeie, gauetan, kusitzeie, oso politie. Baina ez, gauetan lo inazte joe. Eta netzago zen eizu esatea. Gau ez bizi gehiago dago, eunez baino. Orduan, badizu ez esadizueten, lourak ez zuenen loin, eta loureik ez da ez zuenen bizi. Hoxea gane monologoa eta kusi arte. Eio.